Bueno, ni Mikel naiz eta ba hau antolatzen deunetako ba 11 pertsonetako bat naiz. Hau oraindela bi urte hasi zen, hau dauneko hirugarrena da. Eta bueno, izan Beasainen polikiroldegin dare entsaio lokal batzuk eta bertan herriko taldek entsaiatzen du. Ordun hor bazen halako mugimendu txiki bat eta udaletxetik gerturatu ziren ba galdezka ja, aukera egongo zen ba jaialdi bat edo antolatzeko. Proposamen hori bota zen, hor talde txiki bat sortzen hasi zen pixkanaka, talde hori handitzen juntzan eta hasiera jaialdi txiki bat izan martzana, azkenen hontan bihurtu da eta pixkat azkenen handia izan da baita. Jaialdi honek hiru zutabe nagusi dauzke. Mai on guzti bezala hiru hanka dauzke. Azkenen die, herriko taldei aukera ematea holako leku baten kontzertua eskaintzeko. Bigarrena, taldek ekartzea berez zai edo arraroa dana hemen ingurun ikustea eta hirugarrena eta garrantzitsuna debalde izatea. Jaialdi hau, esan bezala, hasieran txiki izan martzan, geroa ahonditu inda eta baina ematen du Goierriko zerbait dela, baina, bueno, idea Beasainetik da, Beasainetik sortuta dau. Goierriko beste herritan, Ordizin, Lazkaon, Zaldibin, Idea Zabalen, ez da, beti eukideu idea bada hola herri mugimendu bat, jendea biltzen dala gauzak ileko. Beasainen sentsazioa daukeu, jende asko kantolatzen ditula gauzak, baina oso atomizatuta daudela, oso banatuta daudela. Orduan, bazan idea pixkaia zerbait handigoa, jende gehiago bilduko zona. Hori lortu deula esateak ezurra izango zen baita, hori idilikoa izango zen. Baina, bueno, idea hori da eta urtero jende gehiago gerturatzen da, urtero jende gehiago laguntzen digu. Eta, bueno, oraingoz gustoa gare eta egia esan hau hirugarrena da. Eta hasi ginen egunen ez genuen espero hirugarren bat egongo zenik. Asi que, bueno, ni uste ondo batzela. Kontzertuk dare, aurten 14 talde baino gehiago die, hiru DJ talde baita ere, bai hortaz gain jazpana hori baino gehiago da, hori hasieratik garbi uki gendun. Aukera ezberdinek eskaini nahi genitula. Gitar Hero bat adibide garbina, aurreko urten estrenatu gendun, ba, tipo batek oso garbitzok lagu funtzionatu inbartzola, eta arrazoi gizon, eta arrakazta bada, guantxe, ba, ez dakit, 12 pertsona edo die parte hartzen, hasi ondo dijo. Alde batetik herrikok daude. Herrikoi printzipioz ez zaien mugai jartzen, hau da, herrikoa bazea eta jo nahi badezu, guri etorri zaigun jendeai jo nahi dut, dana jotzen dute. Eta kanpoko taldeak, ba hombre, guk ere gure gustuak dauzkegu ez, eta saiatzen gara pixkat, ba lehen aipatuena, hemen ingurun, zailagoa dan, ikustea zailagoa dan taldek ekartzen. Guadalupe Plata gara, agur bero bat. Kontinu horren azer geha, Beasain darra geha, lehenengo aldie jazpanan, bigarren diskoak aleratzen dugu, eta jotzen ditugu kantu luzek. Nos llamamos Los Chords, somos de aquí, de Beasain, y bueno, pues somos un cuarteto que hacemos así un poco de metal melódico, en plan de metal, un poco de thrash, un poco de metalcore, una mezcla de todo así metal modernillo y así, y bueno, con ilusión, con ganas y todo ese rollo. Hola, somos Atom Rumba y no venimos a Bilbao, un saludo. Estilo bat, bueno, nik uste rockero espiritu daukeula, ez? Baina hortik, nik uste baina oso zabala dela, eta nik uste urteko kartela ikustea besteik ez daula, ez? Bai, rocken
rock espiritua dute igual talde guzti, baina bueno, oso abaniko zabalen moitzen dira. Jaialdea besan bezala, zerbait txiki bezala ideatu zen, ahonditzen joan da. Lehen urten kalkulatu gendu, 801 pertsona gerturatu ziela, zerbait txiki guai izan zen. Bigarren urten, 1500 pertsona pentsatzen dugu izan ziela. Eta aurten, esan bezala, zubie tokatu da eta hirugarren urtea da, hiru egun die, ba aurten pentsatzen dugu danera 2000 pertsona gerturatuko diela. Eta ideia hori da, 2000 ez, karpan ez zielako sartzen. Baina, bueno, hiru egunetan zehar, hori da, espero deuna behintzat. Me parece cojonudo, porque es dar una oportunidad a los grupos que estamos empezando, a todos los grupos que están empezando a tocar, y es darles una oportunidad a darse a conocer, a que la gente nos vea, y pues bueno, de una manera, pues dar una oportunidad que de otra forma igual no tendría. Hemen urteako pentsatzen di gauzak. Aurtengo abukatutakon, zemak egingo ditugu, zati hemen azkenen inorgezo diru ateatzen, hau honege ba, hemen... Errin zerbait egoteko antolatzen da, orduan, jaialdiko barrarekin ordaintzen da jaialdia, orduan, bukatutako ikusiko du, bale, diruik ez du galdu, urren urtean berriz ingo du, laguntzen duten guztiekin, posible ba, ingo du. Eta ez da posible, ba, bukatu ingo da, ez dakit, orduan, lehenengo hau bukatu, eta gero ikusiko du. Baina, bueno, ea urte asko inauten duen, jazpanak.